Eta hoxe da gutxi gora bera, euskarazko alfabetatzeari eta euskara batuari buruz esan dezakeguna. Ikusi duzu ez, Euskaltzaindiak zer paper jokatu zuen, eta konturatuko zineten bezala, garai hartan bazegoen gazte ausartik ere. Bueno, eta aztu baino lehen, entregatu behar diazue 15 egun barru idazlan bat. Idatzi behar duzue Euskaltzaindiaren inguruan, sorreraren inguruan, euskara baturako bidea, euskalduntze mugimendua, baita euskaltegien sorrera eta erakundetzea ere. Bueno, eta azkenik, bildu zuen iritziak eta kezkak eta gogoeta bat idatzi behar duzue. Ados? Bueno, ba hoxe izan da guztia, eta ondo ibili, eta gaur 15 arte. Aio! Egundaino, enuen sekula pentsatu zer izan ote zen Euskaltzaindiaren sorrera. Ez da ere bidelau edo malkarra ibili ote zuten garaiko euskaltzaleek. Erraza? Zaila? Nireak orduan, Euskaltzaindia hortxe egon da beti, kitxo. Astapeneko gora berak, gerrako urtelatzak, herritarren eratze eta garatze aldia? Ba, jope, gure aiton amonek nire adina zuten. Ideiak ordenatu beharra daukat. Hendaia, Anton Abadiaren etxea. Hondarraitz hondartzaren gaineko jauregia. Abadia zientzialaria, izar behatzaile, lore jokoen asmatzaile. Euskararen arautzeko akademia baten beharraz mintzatzen, lehenetarikoa izan zen. 1901 Azkue, Sabino Arana eta hainbat euskaltzale bildu ziren Hendaian. Euskararen ortografia bateratzea zuten izpide, artean, euskararen aldeko erakunderik ezela, baina ez ziren ados jarri. 1918 Eusko Ikaskuntzaren lehen kongresua Oñatin. Hego Euskal Herriko 4 diputazioen aginduz, Kongresuko hizkuntzaren sailak aztertu zuen auzia eta erabaki zen baietz. Behar zela erakunde bat sortu, autoritate zornitua, euskararen arazoak gidatzeko. Eta bertan marraztu ziren Euskaltzaindia azpegiak. Bueno, Oñatiko zer hori Eusko Ikaskuntzen kongresuak lortu zuen lehenengo eta behin Eusko Ikaskuntza sortzea eta gero Eusko Ikaskuntzaren porazuz edo bidez Euskaltzaindia etortzea. Euskaltzaindia akademia moduan, baina Euskaltzaindia akademia moduan ere berezi izatea. Eta batzordeak ziren, bat Iker saila, bestea Jagon saila, beste hitzen bat bazuen orduan, behinan, guai, deitzen dugun Jagon saila, gero Iztegi saila, Sariketa saila, eta hori oso polita, Lurri zenbaitzalea. Gana behita toponimia. Horaiko toponimia nebeli bazue. Gabak izan, Euskara behar zuela hizkuntza akademia bat, beste hizkuntza batzue bezala, zeregin asko zituela. Euskalduntze eta normalizatze prozesuan, eta bere helburuak finkatu ziren, gutxi gora bera gaurkoak dira, baina gaurkoak gaurkotuta noski. Nik uste dut esateako dena den hasieratik Euskaltzaindiak bere buruan, bere egitekoetan sartu zuela ezinbestean euskararen batasuna. Horretan hasi zen, behar bada orduko giro hartan euskararen batasuna askoz korapilatsuagoa zen, gerorik handik urte gerogarrenean gertatu zena baino. Bigarrena beharrezkoa zela, hain zuzen, hizkuntza atlas bat egitea. Horiek biak izan ziren. Lehenbiziko zerak, helburuak. Orduan, beharrezko ikusten zen Real Akademia Espainola eta Frantziako akademiak eta beste akademia bezala finanziazioa estatutik edo erakundetatik etorri behar zaiola. Orduan, Bizkaiko
diputazioak eman zuen lehenengo pausua, baina berehalase Gipuzkoakoak, Arabakoak eta Nafarroakoak ere alde egin zuten, eta laurak, hegoaldeko 4 diputazioak konprometitu ziren Euskaltzaindiaren finanziazioan. Azkue, Kampion, Eleizalde eta Urkijo. Horiek izan ziren lehenbiziko 4 euskaltzainak. Eta demora berean, pentsatu zuten, behar zutela ez bakarrik Bizkaiko babesa, baina ere, bestek ere behar zutela parte hartu. Eta horrek iraun zuen urte bat. Onartu zuen Gipuzkoak, onartu zuen Arabak, eta azkenik onartu zuen Nafarroak ere. Euskaltzaindia badu izen bat, batez ere euskalgintzaren barruan. Beraz, eztabaida, nik esango nuke Euskaltzaindiak lortu zuela gerraurrean bere lanaren bidez, nolabait izena, itzala, eta euskalgintzaren barruan referente bat izatea. Eta horrek iraundu 1936 arte. Gero Errepublikak zoritxarrez gutxi iraun zuen, eta gero gerra osteko frankismoak badakigu zer ekarri zigun bai guri eta bai beste hizkuntzetakoei. Frankoren gobernuak ipini zuen lehenbiziko neurria izan zen, probintzia eta estatuaren artean ezin egon zitekela tarteko erakunderik. Alegia, komunitate autonomorik eta lokorik ezin egon zitekeen. Orduan, hori galerazita zegoen ezkero, Bizkaiak ezin zezakeen Gipuzkoarekin, Arabarekin eta Nafarroarekin batera ezer egin. Euskaltzaindia zegoen momentu hartan Bilbon, eta Euskaltzaindiak lortu zuen irautea. Harrigarria, baldin bada ere, Azkue Bilbon geratu zen, Nazionala Frankoren armada sartu zenean, eta Bera eta Nazario Oleaga geratu ziren Bilbon, eta lortu zuten biek batera jokatuz, agintari berriek, nolabait zirrikitu bat iztea gutxienez bizi irauteko. Hacer favor de hablar cristiano, egiten zuten orduan. Beaz gu paganuen mintzaira baginuen. Baina denbora berean, ez zuten ezer egin Euskaltzaindiaren kontra. Nik zoritxarrez ez nuen ezagutu Azkue, baina diotenez, berentzako gerra egon zein egonez, Euskararen aldeko borroka aurrera eraman behar zen, da segitzen zuen egunero Euskaltzaindiak Ribera kalean zeukan halako geto txiki horretara joaten, eta gobernuak pentsatu zuen ez zela oso egoki Azkueren kontra sartzea, ze hori kontrapropaganda edo izango zela, eta toleratu egin zuten. Bueno, urte askotan, katakunbetan egon zela Euskararen akademia, baina Euskararen akademia, beste gauz asko ere galerazita egon zen. Gero astiro martxan jarri ziren zenbait gauza oso xumeak horretarako. Gero, baziren beste atzu, errebestera joanak zienak, eta bazen 3. zati bat, iparraldekoak. Iparraldekoak ez zuten ara joan behar, dudarik gabe. Krudui hasi zen berriro ere horri nolabait abiada berria ematen, euskaltzain berriak sartzen, kontuan hartu behar duzu, hainbat euskaltzain erbestean zirela, euskaltzaindiak berak ere diruaren aldetik oso urri eta motz zebilela, beraz horri buelta emateko, horri beste ikuspegi bat emateko aleginetan hasi zen gure Krudui. Eta Krudui gaztea baitzen, konturatu zen Lafon, Bordeleko unibertsitatekoak, jadanik bere tesia egina zuela. Lafitte hor zagoela ere bere gramatikarekin. Dasanz Euskaltzale Biltzarreko buru zela. Eta holako jende batzu, sagarazi zituen. Eta, 1957 eta 1952 arte, azkena sartu zena Bila Sante. Beaz, nahi belemozu, aro berri bat sortzen ari zen orduan.
estudioak egiten ziren, nolabaiteko hasieran ezerrez, baina gero Francoren gobernua pixka bat, bigundu egin zen pixka bat, edo tolerantzia pixka bat handiagoa izan zuen, eta orduan zenbait erabaki eta zera hartu ziren Euskaltzaindian. Beaz, orduan ikusten alda, pixkat, libertate pixkat hasten dela. Eta orduan hasten da, Euskaltzaindia ere, behiz bere kongresuen egiten, eta egiten ditu kasik urtero. Beraz, ze testu inguru edo zein zan orduko ingurua? Orduko ingurua izan zen, hain zuzen ere euskera suspertzeko eta euskera antzinatzeko unibertsitatearen esaz, Euskal Herrian ez zegoen unibertsitaterik eta abar, edo unibertsitate publikorik esaz, eta abar, akademia bat sortzea. Eta horretan iraundu, horretan diardu azkeneko 80 urteetan. Garai hartako argazkirik ez dut sortzen ere baitan, baina bai garai hartatik iritsi diren ondarretatik sumanezak ez ze kontzientzia edo ze giro zabaldua zegoen, eta kostatzen zaidana da, bi belaunalditan nola egin duen galtzera, nola etorri den atzera, eta kosta egiten da sinisten zenbateraino apaldu liteken, ia isildu liteken hain present zegoela ematen duen hizkuntza bat, bi belaunalditan bakarrik edo 100 urtetan bakarrik faktore asko egon dira tartean, baino egia esan harriegarria da ze isiltze prozesua. Noiz bai, batzutan bai, lanak bezala, iruditu zaigunean lehendik jarritasun arau bat aldatu egin ote duen edo. Baina gutxitan, gehiagotan akaso nire burua madarikatu edo nire buru gogorra, arau bat edo beste barneratzen kostatu izan zaidanean, ez? Ez. Toki guztitan bezala, egongo dira, nik ez dut esaten daudela, baina egon aldira denetarikoak, ez da. Baina ez da egia, eta ez da izan egia. Zer gertatzen zen garai baten, Euskaltzainek ibiltzen zirela ibiltari, bilerak egiten toki batetik bestera, eta noski, biltzen zirenean gero bazkaltzera joaten ziren. Orduan horregatik etorri zitzaion Baskaltzaindia edo ez, izen hori, baina egia, berdaderoa da, Euskaltzainek lan egiten dutela Euskaltzaindian bolondrez ia. Hau da, bakoitzak badu bere lana, eta hortik kanpora egiten dutela Euskaltzaindiarentzako egiten dituzten lan guztiak, ikerketak barne. Orduan, bakarrik esleipenak kobratzen dituzte, eta lan handia egin dute, eta biztan dago lan handia egin dutela urte guzti hauetan. Eta ia musutruk. Onespen hori pixkanaka lortzen da, eta ez dugu galdu behar belaunaldi heldu bat, Euskararen maitasun sarko hori duena, eta guri ezkematean transmititu duena. Eta guri ere guk ere zorbaitiegu berai eskaintzea, beren hizkuntza eder hori, berek maitatu duten hori, ulertarazi zargatik ere urratxo batzuk badirela elkarri buruz egiten ari girenak. Eta uste dut hori ere ikusten da, biztan da, maiatz ipatu duzu, maiatz horretan, herri astekarien ere ikusten da. Euskaltzaindiak jaiotordutik beretik nahi izan zuen euskara batua definitu, baina giroa ez zegoen aski heldua eta eztabaida eta aurre proiektuetan joan ziren urteak. 1978an jaio zen euskara batua Arantzazuko batzarrean. Urte oso emankorrak izan ziren 60ko hamarkadakoak. Garai berriak eta euskararen modernizazioa bat etorri ziren. Euskaldunak alfabetatzeko saio eta kanpainak ere orduan ezur mamitu ziren. 1998an gauzak aldatuak ziren. Euskal Herria sekularizatua zen, Euskal Herria hiritartua zen, Euskal Herria kaletartuta zegoen. Beraz, Euskara bizi behar baldin bazuen behartzuen beste zerbait. Behartzuen behar bada kaleko giroa, basareko giroa eta itsasoko giroa galdu gabe, behartzuen kaleko giroa. Eta behartzuen kaleko giro hortan bizitzeko euskalkiak, baino nik esango nuke arau eta arau
goi mailako araua, goi mailako estandarra. Hizkuntza moderno batek bizirik irauteko naizetan aiezkoa dauka batasuna. Batasunik gabeko hizkuntza ofizialik eta kultura hizkuntzarik ez dago. Euskarak bazituen aberastasun asko eta hori baina zatituta zegoen euskalkitan, variante askotan eta idazteko orduan mundu guztiak ez zuen berdin idazten. Bueno, argita argi dago hegoaldean atxerik etzela. Aldiz, iparraldean soberekina baginuela. Egrabeta, niun ere etzen agertzen atxerik hegoaldean, eta guk atxeak baginituen hastapenean, edo hizbaten hasieran, edo bibokalen artean, edo oklusioa zuen tazeretik. Baina baita ere egia da atxea da aspirazioa. Euskal Herri guztiko izan dela, 10 mendeko dokumentuak Arabakoak ikustea besterik ez dago batez ere toponimiarena. Iparraldearekin hegoaldea bat egin behar zuen. Orduan ezin zen egin ortografia desberdina, lehenengo beste hizkuntzetan ere batasuna ezitan egiten bada ortografian egin behar da. Behar bada hasiera batean bai, gogor xamar hartu zen euskalkiekiko arazo hori bat hautsi ez da. Baina nik uste dut gaur bere orekara iristen hori dela. Euskara batua behar danean idatzizkoan eta publikoan hitz egiterakoan, irratian, telebistan, eta ez dakiz zer, baina zure etxean egin behar zuen, egin zazu etxekoa. Euskalki batzuk baztertzeagatik beste batzuen alde eta egin zaizkio pila bat kritika, ez? Nik uste dut gaur egun eztabaida hori gainditua dagoela eta ez diogula mesede handirik egiten geure buruari barriro lakoekin ibiltzen, ez? Eta gauza berdinei bueltak ematen ibiltzea gaindituta dagoen eztabaida baten inguruan ez dakit nik oso komenigarria dan, baina dudabarik Euskara Batuak Euskara indartu egin du. Eta uste dut adibide gisa ikus dezakegula gure auzoek, oksitanoek gaur egun dituzten arazoak, ez? Oksitanoek 7 euskalki ez, baina dialekto dituzte nolazbait, eta oraindik ez dute lortu oksitano baturik lortzen. Eta orduan ari dira bakoitza beren alde jokatzen, elgarri mokoka, ezin dute aintzin urratsik eman eta sekulako arazoak dituzte, azken finean hizkuntza hilzorian dute eta hizkuntzaren alde lan egin ordez ari dira eien arteko, dialekto ezberdinen arteko borrokan, ez? Eta uste dut, begiratzen dugunean oksitanoak ze egoeratan dauden eta gu ze egoeratan gauden, uste dut hor apreziatzen dela bereziki Euskara Batuak eman digun indarra. Santurtzi bezalako herri baten Euskara Baturik espalego, ez dakinik euskaldunik egongo litzateken. Euskalkien alde, bertanak agoz, bai, eta ezin dira euskalkia galdu, baina Euskara Batuak kriston mesede egin dio euskarari da. Gainera, ez dakiz zergaitiko eduki behar dugun zalantza hori, inguruko hizkuntza guztietan, hizkuntza handietan, eredu batua dagoenean, erdara batua, edo gaztelania batua, ingelesa batua, eta literaturarako, eta olakoetarako, kulturarako, erabili egiten da. Egon behar da olako eredu, ez dakinik neutro bat, edo, da euskaraz behar zan. Alfabetatze ekintza Ricardo Arregik sortu zuen eta euskaltzaindiak babestu. Behin esan zidan aitonak, gaurko gazten antza ikusten ziola ekintzailetasunez. Ricardo Arregi ez zen konformista, oso kritikoa zen. Birpentsatzailea zen, ez teoriarik, ez esanik, bapatean onartzen zuena. Ez zen ortodoxia zalea, bere buruarekin errebisionista porrokatua. Ez zen alderdi batean egoteko gizona, muga zabalak behar zituen. Haren trinkotasuna ez da intolerantzia, haren segurtasuna ez da dogmakeria. Taldean lan egitea maite zuen. Barru-barrutik sinistutako indarraz ekin zion herriaren alfabetatzeari, eta lurralde osoan barreiatu zuen ereindako hazia. Alfabetatzea sortzen da 1976an, Ricardo Arregik egiten du Gipuzkoako Diputazioan egin zen bilera baten, euskaltzaindiari eskatzen dio alfabetatze kanpainetarako babes bat, euskaltzaindiaren babesa, martxan jartzeko.
Euskaltzaindiak onartzen du 1976ko otsailean oker ez banago, eta hasten da lehendabizi ikasturte horretan Gipuzkoan zenbait herritan. Idatzi gabeko movimentu handia egon zan lehena dutik izan. Gure esate baterako. Gure artean hemen, lan asko egin zen, Ricardo Torre horretik ere, eta beste paraje batzutan ere bai izan. Ordura arte, herrietan eta dauden talde horiek bakoitzak bere aldetik funtzionatzen du, eta Ricardo Arregik hau planteatzen duenean, ganera nire ustez, Euskaltzaindiari oso ondo planteatzen dionean, ja Euskaltzaindiak dauka eskutartean asuntua, eta beraz koordinazioa askoz errezago bideratzen da, Euskaltzaindiak berak egiten duelako koordinazio hori posible. Orduan, kanpaina bat egin behar zen alde batetik, euskeraz ekitenei, euskeraz nola idatzi eta nola irakurri irakasteko, eta bestalde, beste kanpaina paralelo bat, euskeraz tutik etzekitenei, zera euskaraz ikas zezaten. Eta hori izan ziren alfabetatze eta euskalduntze kanpainaren bi helburuak. 2007an, esango nuke batera, simultaneoki gutxi gora bera, alde batetik hemen, gauden toki honetan, Durangaldeko eta Bizkaiko lehenengo alfabetatzea ikastaro hasten da, eta Ricardo Arregi ni neuk ekartzen dut, hemen toki esanguratsu honetan itzaldi baten batera. Eta une berean, Xabier Quintanak, Deustuko Unibertsitatean ikasle zegoen garaiaretan Euskal Kultur mintegiak antolatzen ziren, eta horren bidez hasten da Bilbon, konkretuki Deustuko Unibertsitatean. Nafarroan nik uste Satrustegiren bidez etorri zela Ricardo Arregik egindako sortu zuen batzorde horren bidez edo idea hori euskarazko alfabetatze eskolak ematekoa. Eta alfabetatzea benetan Nafarroko hainbat herritan hasi zen, ez da? Bai Sakanaldean, Elizondon, Baztanen, Lesakan, eta Fallan ere uste dut alfabetatzeko talderen bat hasi zela hasiera horretan. Eta hemen esan behar da Iruinen batez ere euskalduntzekoak zuela indarrik handiena. Zehaska sortu da orduan. Argitxo Nobliarekin, ez bakarrik hor ziren Ramuntxo Kamblon eta hor ziren ere Pagola, Manes Pagola. Hau horiekin hasia da. Eta gero, emeki egin da. Araban, alfabetatzea baino, euskaraz irakastea izan da gehiago. Alfabetatzea, ulertu izan du beti, euskaraz irakortzen da idazten irakastea, euskaraz dakien ari. Baina, geu ere, 70 arabera joan ginen, eta gure herrian inorketzekin euskaldun bakarrik ginen gu, hartzain bat edo bi kanpotik etorritakoak eta kanteratan lan egiten zuen batek, besteak ez zekiten. Ez bai izan bakarrik Bizkaian da Gipuzkoan, Araba zabaldu zen, Nafarroa ere bai, iparraldea ere bai. Eta orduan nolabait nazional, ekintza nazional bezala edo harturik ez. Hori izan zen lana, baina denbora joan ala, orduko borroka politikak ere, jentea eraman du euskaraz irakaste klandestino, erdi klandestino. Badakigu, hemen izan direla isilpean poliziak eta garrezebiak ere bai, ikasten da, ikasteko aitzekin etorri eta balzen. Haiek harrapatu nahi zuten, eta, haiek guk uste dugu fotografik erabiltzen zituztena denarako. Harrapatu behar zuten personaren bat, zerbait tonterioren bat egiten. Eta orduan guri Carlos Santamariak eta horrela esaten zikuten, kontu zibilizatezte, asko zer gehiago galduko duguta. Kontzientzia hori harturik, sekulako sakrifizioak eginik ere kasu batzuetan, buraso batzuk egin etxeak hipotekatu zituzten ikastola batzuk eraikitzeko, eta egia da olako gaur egun pentsa ez daitezken gauzak egin zirela eta sekulako lanak egin zirela, egia da ere ezagupen minimo bat egiteko sekulako manifestaldi, gosegreba, okupazio eta beste egin zirela, borroka bat eraman zen urte luzez eta gaur egun borroka horren fruituak biltzen ari gara. Bilera gela,
Hementxe daukagu, berritu da, ez da lehengoa, baina nik uste dut bilerak egiteko egokitua daukagula, eta gainera etorri geran solairu berean, edo eskilara asko ibili gabe, eta lehenago ez zauden aurrerapen guztiekin ja prestatuta, eta bueno, eta bista honakin gainera, Berrogeita 15-16 Arantzazun, ohartu ziran hainbeste erdera hitz eginez euskara ahazten zitzaigula batzui. Eta orduan jarri ziguten Bazkalondoko ordubeteko errekreo da zea hortan, atsedengune hortan, denok euskara hitz egin behar genuela. Eta pozik hasi ginen, baina hainbeste desberdinak ziren euskerak, eta euskalki horietan Bizkaikoa, txo, eta hartzen genuen zeo zer, oinatikoa bertakoa, hain bestelakoa zan, eta hori izan zan, halako zabalkunde bat euskararekiko, eta hor ikaragarriko zatzen nuen. Horretarako dago euskaltzaindia, ez dakit, piropologo bat ezarri hor euskaltzaindian, eta biraugile, eta txiste egin, txiste egintzan aditu bat edo aditu batzu. Nik ezagutu nago nuke biraugilea, ez? Birauetan espezialista nor jarriko duten, ez? Izten batzuk buruatzen zaizkit, ez korta bat edo ez egite. Deitu aldiote. Zer grazia hori, ez? Beti aipatu egin dela, orain ez da beste horre euskaraz ez dagoela miraurik ez dagoela, eta hitze horra itxusik ez dagoela, eta hori gainera aipatuta esan ez bezala behitu zezanoa garen. Zi tonto garen, ez da. Ez amata irratia, ez itzali irratia sekulako kantu da datorreta. Da zen nintzen sartuten horrek, desamaten, boin sartu motaz hori zuzena alako, zeitxik ez da zuzen hori. Datorren martitzen nien, datorren asteartian, bizek jartzen ebazan. Ez galdu, ez dakit, kontzertu bat Bilbon. Boin sartu ningot. Horrek ze ekarri zauen. Etorri ziren batzuk esaten, Bizkaiera ezin dela erabili, eredu estandarra dela, gu aurkezten gabiltzazelako, terantzaten. Ez daukazu probarik enabilina batueraz berbetan. Ni batueraz berbetan nabil, nau sartuten, Bizkaiko, neure izkerako, berba batzuk, sinonimutianak. Nire adizdanak batuera ez du ez. Eta orduan geratu zintanako lan, sasoi horretan gipuzkera asko erabiltzen zen esatu baterako Euskadi Gazteko erredaktorien esatarizen artien, eta horrek. Denok egingo bagenu euskara aseptiko bat eta bihotza jarri gabe zeurea ez dena, hori bai litzatekela komunikatiboa izanen, ez? Nik uste dut egin behar dela aberastu euskara eta goxatu eta erakargarri egin, eta nik erakargarri egiten dut neuretik, neure rapideak eta neure errateko moduak, eta horiek egiten dute hizkuntza aberats eta erakargarri, ez? Luzera gabe, alfabetatze saioak aldatu egin ziren, eta euskaltzale saioak alfabetatzeko nagusitu zitzaizkien. Euskal Herri osora edatu ziren, herrietatik hirietara eta industria guneetara iritsi. Gainera, gaueko saioak egitetik, arratsalde eta egun osoan zehar egitera pasatu ziren. Nik uste da pauso logika baten moduan ikusi bardala, ez? Nik uste du Ricardo Arregik ere bere gutuna idatzi zuenean, ikusi zuela euskalduntzea bera ere bazala, iritzi beharreko geltoki bat, ez? Orduan, eta hortik, nik uste dut hortik abiatu zala euskalduntze kontua. Hainbestek ez zuten transmisioa mantendu, eta beraz hor galdu egin zen. Behin jente hori heldu egin zanean, nuren edae batetara helduta, talde asko eta milaka pertsonak Euskal Herrian erabaki zuten berreskuratu nahi zutela galdutako hizkuntza hori, eta beraz horiek euskaldundu egin behar ziren, ez alfabetatu. 1976an edo laba,
Israelera joateko proiektu bat izan genduen, ikusteko in situ Israelen bertan nola konpondu ziren israeldarrak duela 2000 urte hilda zegoen hizkuntza birpisteko. Eta orduan, ara joan ginen, eta ikusi genduen han bazegoela gauza xelebre bat. Eskola mota batzuk, ez umeentzat, baiz eta persona nagusientzat, Israelera milaka eta milaka etortzen ziren, mundu guztiko juduak, Israelera bizitzea, baina ez zekiten hebreeraz. Eta han ikusi genuen nola kanpotik etorritako juduak, arabe herrietatik etorritako juduak, biltzen ziren emakume, batez ere emakumeak, edadekoak, 60-koak, eta bar. Eta galdetu genien guk ardura duen eta hauek ezer ikasten dute da. Ez, baina behintzat kontzientziatu egiten dira. Eta nik uste dut horrek bali izan zuela, kontzientziazio maila hortan lan egiteko. Guba genekien hori hebreraz ulpan deitzen da, baina ulpan izena Euskal Herrian hori sartzea etzen bat ere egokia. Euskalduntzeko, alfabetatzeko tokia denezko, euskaltegia hitza horrela asmatu genduen. Hor egon ginen, 3 gaizkide edo egile egon ginen, Xabier Mendiguren, berezi hartu, aita Imanol Berriatua, hebreeraz oso ondo ikasi zuen hain zuzenean, egon zen bitartean, eta ni, 3 artean gai hori atera eta buruatu zitzaikun, eta hitzak arrakasta izan du, guk asmatu ez genuen beste dozeinek asmazezakeen, ez da gauzaz zaila. Eta orduan batzordeak sortzen dira, eta gehienetan biltzen ginen Arrate Kultura Elkartean Eibarren. Eibarren egiten dira bilerak, gehien bat Bizkaia Gipuzkoakoak, Araban, Nafarroan eta Iparraldean berandoa sortzen baita hori. Lehen bizitzekoen antolakuntzarik, egin behar da eta egin behar da. Zein etorriko da, alakota apuntetu. Bueno, etorriko da, eta etortzen. Ziren, edo joaten ginen, joan behartzen lekoa. Gero etorri zen antolakuntza, eta antolakuntzak errezten du ekimena, gauza asko errezten ditu, baina bestaldetik baita ere, antolakuntzak beti beharrezkoa da nahitan nahi ez, baina lehenengo fasa antolakuntza ondirik ez izatea oso positiboa izan zen guretzat, oso. Korapilatzua da prozesua lortu alizateko, benetan jentea batzen azdadin, eta ez bakarrik batzen, baizik eta elkarrekin funtzionatzen, ez? Eta horrek prozesu luzea dauka, normala denez, tirabira asko dago tartean baita ere, baina, azkenean gaur aeka izenagaz ezagutzen duguna martzan jartzen da, gero aekak ere bere bilakaera aukidu eta koordinaziotik erakundetzera pasau da, tartean hainbeste banaketa egon dira eta hainbeste euskaltegi funtzionatzen dute gaur egun, eta edozein prozesuk modura badauka bere bidea eta bere komplikazioak. 1985 egin genuen Aretxabaretan bilera gura. Eta han, ezagit orduan erabaki izan, behintzat planteatu zen, Odriozola erdi liberatu jartzea. Eta noski orduan, gura ordaindu egin behar zitzaion, eta eskualden artean saiatzen ginen, harren ordainketa egiten, eta ura saiatzen zen guztion koordinakundea edo egiten. Gasteizen, nik ezagutu nituen euskaraz irakasten zituen norbait, Peli Martin eta bar, baina baita ere hori izan da Aiara Partea, Laudio Amurrio eta Lautadan Agurain ere bai. Eta gure aldean, ni gogoratzen naiz ez gramatik ezer gabe guk ordenatu nolabait eta irakasten hasi ginen jentea bolondresari, haiek euskaraz ikasi zuten, batematek ez zuen aurrera jarraitu, gero, baina eskolak hasi zirenean, borduan borrokatu genuen deredua orain momentu honetan, euskara hitz egiten etzan herrian, gure inguruan, Gorbealdean,
35 urtetik berakoa danak euskara dakite. Nolabait mugimendu bezala esanen nuke hasi zena Arturo Kampion izan zela. Iruñeko euskalduntzearen alfabetatzearen baino gehiago, naiz eta baziren alfabetatzeko taldeak ere, euskalduntzearen mugimendua Kampionek hasi zuela. Eta euskaltegi bezala, Euskal Herrian, euskaltegi bezala ere esanen nuke lehenbizikoa izan zela. Batez ere gerozta ikastola gehiago izanik, beharrak ezberdinak dira eskualdeka, harremanak udaletxeekin eta ez dira ere beti berdinak, baina bai koordinazio hori lortu behar da eta saiatzen gara lortzen bai Ipar Euskal Herri mailan eta gero ere Euskal Herri mailan hegoaldeko ikastolekin, eta hori komunikazioaren gizartean badirudi gauzak erresten direla, baina askotan komunikazioa errestak inkomunikazioa ere ekartzen du. Hor alfabetatze mugimendua heldutasun puntu batera heltzen dela. Eta heldutasun puntu horrek eskatzen duela nola edo hala, euskaltzaindiatik aparte jardutea, euskaltzaindiaren zeregina espaita berez alfabetatzea. Euskaltzaindiak erabakitzen du eta AEKak horrela onartu, AEKak euren ustez bazeukala heldutasun maila bat, eta heldutasun maila horri eutzita bere bidea egin zezakela bakarrik. Eta AEKak horrela onartu zuen, eta ordutik ona bere bidea egin du, bilakaera luzearekin bebai eta hainbeste gauza tartean, baina hemen gaude eta eskerrak indartzu gaude eta osasuntzu. Egia da, borborra handi bat bazegoela gizartean, garai oso nahasia zen. Oso nahasia. Nik uste garai horri dagokionitza da nahasia, nahasmendua. Zergatik? Politika, gizarte arazoa, kultura, euskera, literatura, dena ikaragarri hurbil eta elkarrekin bat eginda bezala zeuden, plaza berean zeuden, ez da. Beraz, uste dut, giro horrek lagundu zuela, bere eskuko izaten, bere buruan jabi izaten, naiz eta hori gertatu zen moduan bat zeuden gauza batzuk konpondu behar zirenak, eta derrigor hala izan beharretzutenak. Beraz, nik uste dut positiboki, negatiboki gertatu ziren gauza batzuen ondorioz, hala ere, AEKaren mugimenduak aurrera bide bat markatu zuen, eta lan bikain bat egin du. Horretan, baino gure ilusioa, gure borondatea, gure dana jartzen genuen, dana. Eta orduan, nik ez dakit, gaur ulertzen den ilusioa ere etzan, egin behar da, eta gaina oso pozik jarduten ginen, benga, egin behar da, eta horrek mantentzen gintuen. Hori berazen gratifikazioa guretzat aurrea jarraitzeko. Behar bat ez duzuk ulertzuek, horrela zen. Samamez bete egin zen, eta Euskaltzaindiaren gidaritzapean, bai Euskarari lelo horrekin, nolabait abian jarri genuen Euskararen aldeko prozesu indartsu bat. Gerora, 82an Euskararen legea sortuko zuena, eta nolabait Euskararen aldeko politika bat oinarrituko zuena. Gu Frankoren azken urteetako belaunaldia gara, eta alderdi horretatik nik uste dut erresistentzia, militantzia barru-barruan daramakigun belaunaldia garela. Eta erresistentzia horren barruan eta militantzia horren barruan Euskararen aldeko militantzia, ez dakit, uste dut drogadizi horrek ez duela sendabiderik eta nahi ere ez izan dezan. Jendeari euskaraz irakurtzen eta idazten erakusteko eginkizuna akademiaren babesik gabe ere egin zitekela ikusi zutenean, AEK Euskaltzaindiaren loturatik askatu zen. Alaba txikiak bazuen etxetik alde egiteko adina eta heldutasuna. Bai, disiplina askotan ibilitako naiz. Gure garaian alexe behartzelako, batez ere 60. hamarkadan disiplina dana mobitu ertziran. Ez zegoen gaur bezala gauza batean espezializatzerik eta hori zaila zen, hori lujoa zen gara hartandako era guztietara ibili ginen. Da hor, bertsolaritza, trikitisa ez dakiz baina nik baite eta benetan estimatu nuena, bertsolaritza ikaragarri estimatu izan dut beti, eta orain ere bai. Eta batez ere kantagintza, euskal kantagintza estimatu nuen, eta ez doka mairuren sorreran ane honitzen tartean. Gogoratzen naiz hutsak iten ginitularik, hizkuntza hutsak iten ginitularik antenan. Osabak bereziki fax bat bidaltzen zigun eta erranez huts hori egin duzie eta nola zuzendu behar zen. Eta beraz faxak jasotzen ginitularik, norberak edo zuzentzen zuen edo irakurtzen ginuen eta gero
zuzentzen edo ez, baina etzen alako seriostasun oaxak egina ziren, baina agian ez genituen behar bezala entzuten. Agian, bitxikeri bezala esango dizut, guk gure emaitza honak eman zigula. Agian gure garaian, jokoz kanpo ateratzeko genduen mesua, bidaltzen genduen mesua ez da urten zen. Osea, estrategia lantzeko, urten eta oso emaitza honak eman zigun urten horrek. Eta nolabait hori ere pentsatzen duzu erabilgarria dela eta abantaila bat dela, jakinda gaina arerioak ez dakitela ez dutela dominatzen zure hizkuntza, ezta. Bueno, nik agur edo kaizu esango nieke Euskal Herrian zehar euskara irakasten duten guztiei, euskara ikasten ari diren guztiei, gazteak, zaharrak, nerabeak, helduak, eta, diasporan ere euskara irakasten dituzten pertsona guztiei, eta ikasten dituzten guztiei, eta nik uste gaur egun teknologia dela eta askoz ere errazagoa dela gure artean komunikatzea, eta orduan adar distantzia hori gutxiago sentitzen dugun eta harremana estutzen dugun. Zorionez gure lehenengo idazleak, lehenengo hitzak euskaraz idatzi zituenak, euskaraz kantatu zituen koplak zoragarriak izan ziren, euskaraz eta euskarari buruzkoak. Esaten zuen euskarak mundura atera behartzuela, lehendabiz esaten zuena kanpora atera behartzuela, plazara eta mundura atera behartzuela. Eta lelo hori primeran etorri zaigu, gure lanerako, gure helburuak hoietxe bai dira, euskarak mundura atera behar du, mundu guztiak ezagutu behar du euskara zer den. Euskara irakasten da eta lan polita da. Normalean jendea Euskal Herrira joan da uda batez, eta orduan maitemendu egin dira Euskal Herriarekin, eta gero bukatzerakoan euskara ikatzen nahi dute, eta batzuk urrunegi bizi dira, goizetik urrunegi, eta bogaren bitartez egiten dute. Eta beste batzuk euskaldunak dira, baina ez dakite euskaraz, eta orduan euren umeak nahi dute euskaraz ikastea, eta ikastolarak ikasten dituzte umeak. Ikasotzen da lana. Euskararen irakaskuntza profesionalizazio bidean jarrita, AEK bera eta geroago edo ondoan sortutako euskaltegi pribatu eta publikoak erakundetze prozesuan abiatu ziren. Ordura arte igual euskaltegian ziren getoak edo, ez? Eta ofizialak egitean bestelako maila bat edo lortu zuten. Hona izan zen, ikasleentzako diru laguntza lortu zuten euskara ikasteko, da irakaslontzako bebai, nolabait ofizialak izan ginelako. Baina hor hutsune bat egon zen, eta izan zen, legea ezale euskaltegi guztietarako izan, eta geratu ziren euskaltegi asko, irakasle asko, ikasle asko lege horretatik aparte. Eta gero akats hori poliki-poliki konpontzen joan da. Nik nahi nuen bezala izan joan, hori izan abe legea sortzeko, eta azken baten adostu zen lege bat berreuskalduntzeko eta alfabetatzerako abe legea hori da, eta uste dut aurrerapauso on bat izan zela, nik esango nuke, gero legearen garapena garai horretan etzala bat ere egokia izan. Niretzat handiena legearrena dela, Euskara Euskal Herri osoan hitz egiten da eta Euskal Herri osorako da, eta lege Euskal Herriko zati bati baino ez dagoki hori da niretzat hutsunerik handiena. Baina horrez gain zaharra da, aspaldikoa da, esan duzu 83koa dela, oker ez banago, eta ordutik gauzak asko aldatu dira. Askotan entzun izan da esate baterako AEK-ari ez dakit zer egitearren edo AEK baztertzearren sortu zala bere garaian nabe, nik ez dakit haben zergatik sortu zen, garai hartan ez dakit erabakia zergatik hartu zen, baina oso garbi daukat elkarte pribatu batek, eta azken batean euskaltegiei dagokienez AEK elkartu pribatua da, eta beste edozein berdin dit elkarte pribatu bat, elkarte pribatu batek ezin duela erakundearen lana ordezkatu. Momentu aretan ez genuen ikusten Jaurlaritzak hartutako bidea zuzena zanik, hain zuzen ere gure ustez herri mugimendutik egindakoa baztertu egiten zuelako gauza berri bat planteatzeko, gure ustez hori etzan bide egokia. Batzuen eta besteen errua izango da, baina integrazio horiek ez da sortu.
Orduan, herri movimentua bazeuden, taldeak eta bazeuden, ugari, instituzioak etortzen dira, eta hor sortzen da halako konfrontazio puntu bat sortzen da, eta hori ez da ona izan ez erakundeentzat eta ez guretzat, herri, beste gizartean, gizarte zibilian bizi izan garen ontzat, ez da ona izan, eta esan bezala, hor integraziorik ez da egon, uztarketarik ez da egon. Zuk esan duzun bezala, herri mugimenduaren eraginez sortutako hainbat estruktura dauzkagu, eta baditugu beste batzuk instituzioek sortutakoak. Aberazgarria da, guzti hori izatea, baina behar duguna da elkarren arteko lankidetza, bai? Alegia, batek alor batean egin dezake, edo biek egin dezakete alor beretsuan, baina elkar hartuta lan egiten baldin badute, bai, askoz eta errentagarriagoa izango da orduan lana. Orduan, ni behintzat ez diot beldurrik alderantziz, diodan bezala uste dut, aberazgarriak direla biek. Argi dago Euskaltzaindiari ez dagoikiola hizkuntz politika egitea, hori gaur egunean badira esatetako demokrazia honen bitartez, badira esatetako herriaren ordezkari direnak eta abar eta horiek egin beharko dute behar bada. Baina Euskaltzaindia bai dagokiola hoiei esatea, erakunde aholku emaile ofiziala den neurrian, esatea, aizu, horretan jarraitu behar duzue, horretan aurreratu behar duzue, eta horretarako gauza konkretuak, gauza zehatzak, hauxe, tauxe egin behar duzue. Eta horren kontra egiten duzunean, esatea, aizu, esabiltzate ondo. Hala egin dugu, hala egiten dugu, eta hala egingo dugu. Nafarroa gaur zoritxarrez kontraeredua da Europan. Ez da ulertzen nola lurralde bat hiru zatitan banatu liteken hizkuntza eskubidei dagokienez. Eta hori da Nafarroaren egoera. Gune bat non euskara ofiziala den, tarteko bat, mistua deitzen dena, eta gero erdaldunen gune bat. Eta gezurra dirudi, baina Nafarroan euskararen eskubideak kilometro batzuen arabera daude, onartuak edo ukatuak. Eta hori benetan onartezina da, eta hori Europan inork ez du ulertzen hori gertatzea. Euskararen legeak, nik esan nuke, babesten duela gaztelania. Hitz gutxitan esan da. Hortarako egina dagoela. Nire impresio da askotan, egin beharra zegoen mugimendu bat bat zegoelako, euskararen aldeko mugimendua sendotzen ari zen, gero eta jende gehiago zegoen, euskara ikasten bai garai batean ikastoletan eta gau eskoletan, gero eskolan berian ere bai, hori dena hortzegoen eta hori regularizatu edo kontrolatu behar zuen. Eta nik uste dut, azken batean horretarako kontrola izan zela gehiago. Aitortu behar dut kezkarekin, momentu askotan, gure ezakit ibilbide labur honetan adibidez, ahaleginak egin ditugu Nafarroako gobernuarekin, akordioak lortzeko, elkarrekin lanean, bai, euskarari bultza egiten jarraitzeko, eta ez dugu erantzun baikorrik jaso beraien aldetik. Horrek ez du esan nahi, lege horrek izan dezaken alde on kako txarten jarriko dugu hori aprobetxatu behar ez dugunik. Ez da, ofizialtasuna eman dio, non eta zonalde txiki batean, baina importantia ez da zonalde hori oso handia ez dela, ez? Bezik eta jende kopuruari begira zonalde horretan jende gutxi bizi dela. Estatu frantsesak zoritxarrez egalite hitza erabiltzen du, frantsesa mundu guztiari ezartzeko estatuaren barruan. Baina ez ditu onartu nahi hizkuntzaren eskubide kolektiboak. Hori da guk nolabait jasaten dugun, pairatzen dugun arazoa. Hitzeman digute lege bat, nolazbait gutieneko batzuk onartzeko, bai euskara, bretoia, oksitanoa, katalana, alsaziarra, korsikera eta beste onartzeko, ez? Sarkozyk hitzeman zuen, bere ministro batek hitzeman zuen, orain deputatu batzuk ari dira lanean lege bat onartua izan dadin gutxienetako gutxienekoa ere onartua izateko, uste dut ofizialtasuna ezinbestekoa dugula. Nik nahi nuke bigarren artikuluan sardadin, sartzen delarik zuen konstituzioan, lege nagusian sartzen delarik hirugarren artikuluan, nik ere honak nezake, frantsesa da
frantsesen hizkuntza ofiziala, bainan, eremu batzuetan, beste zerak izaiten aldira ofizialak. Ez dugu besterik galdeiten. AEK eta ikastolen gain ezarria da Euskararen geroa Ipar Euskal Herrian hein handi batean, eta nolazbait onartezina da gaur egun ere borrokatu behar izatea, sos minimo batzu lortzeko, halako misio bat gure bizkar gainean ezarri dutelarik. Etengabe eta administrazio guztietan urratzen direla hizkuntza eskubideak Euskal Herrian. Herrialde guztietan eta maila guztietako administrazioetan. Horrek zer ondorio dakar gero praktikara, honek esan nahi du, hizkuntza politika desberdin batzuk, indartsuago batzuk behar ditugula eta eragin egin behar dugula, hori eskubide horiek defendatu alizateko, bermatu alizateko, eta oraindik lan luzea geratzen zaigula. Nere adinaren gatik pentsatzen dut ez dutela holakorik ikusiko. Baina egun batez, zertako ez? Noktaki. Europak beste aurpegi bat hartzen bali badu. Egan ebeita, kontutan hartuko dituztelarik ez bakarrik estatuak. Baina beste guztiak ere. Noktaki. Egun batez behar bada, ez dakit nondik ikusiko dutan hori, baina, pentsatzen du, egun batez ikusiko dutala ere. Pizkundea Euskal Herrian ematen ari dana guretzako izugarrizko poza eta garantia da. Ze guk euskaldun sentitzeko importante da euskararen movimentu hori indarra duela, eta orduan itzultzen geranean Euskal Herrira kanpoko euskaldunentzako bere biziko poza eta harrotasuna da ikustea euskara berrindartzen ari dela, eskoletan instituzionalizatzen ari dela, eta zentzu horretan euskararen etxea horregonik duk hemengo gizarteetan etxetik kanpo badegu praktikatzen eta galtzen badegu ere, badakigu euskararen etorkizuna aseguratua dagoela eta euskaldunentzako munduan zehar esperientzia hori eta presentzia hori oso da garrantzizkoa. Orain ez dago euskara debekatua, orain eskoletan erabiltzen da, kalean erabili dezakezu leku batzuetan, baina berdintasunik ez dago. Euskaldun batek ez ditu, gaztelaniaz egiten duen batek dituen eskubideak. Eta hori nik uste dut agintariek eta kontuan izan behar duten gauza bat dela, hau da, ezin direla maila berean jarri. Euskarak babes berezia behar duela eta kontuan izan behar dutela arriskuan dagoen hizkuntza bat dela. Voluntario lan hori nik uste dut azkenean norberak bere gain hartzen duena dela. Hala eta guztiz, euskararen inguruan ere, euskararen munduan ere asko dira horretan dihardutenak. Eta zoritxarrez oraindik behar dugu lan hori. Ezinbestekoa da, euskararen egoera dena delako. Eta behar bada oraindik luzaroan egin beharko dira horrelako lanak. Erakundeen itzalpean egon gabe, AEKak bere gisara darama euskalduntze eta alfabetatze lana. Herri mugimendu euskaltzalearen indarrak bilduz eta tokian tokiko laguntza instituzionalak eskatuz. 60 gazteriak bide berritze lana egin zuen hizkuntzaren defentsan. Gure aiton-amona gaztetan. Urte haietan jaiotako alfabetatze mugimenduaren indarra eta suzia behar dugu euskal kalakariak han hemen zabaltzeko. Hizkuntza gizartearen lokarria da. Suarez jaunak galdetu ziotenian euskara ofizialduko ote zen eta hori. Nola da posible hori galdetzea? Euskaraz ezera fisika nuklearra esateko edo baldago hitzek. Etzekien garai hartan jadanik fisika euskaraz ematen zela unibertsitatean. Ez da egia zuk olakoak botatzen dituzunean jarrera zientifiko batetatik botatzen dituzunik. Ez da egia, norberak bere ideologia dauka eta bere bizitzako esparru guztietan ideologia hori ikusi egiten da.
hori dana, esan zigutenek bere momentuan, gaur egun euskararen kontrako jarrera aktiboak mantentzen dituzten horien artean daude. Beraz, nik hoiei egiten diedana da barre. Euskarak ez du balio, eta ez du balio behar, edo ez du frogatu behar, bere burua gai dela bakarrik zientzia, teknika, talako, frogatu behar du, Euskara divertitzeko, ondo pasatzeko, bromak egiteko hizkuntza egokiare badela, eta hori alorroi ere jorratu behar dira. Piropoak eta holakoak bai badaude, badago euskaraz esateko modua, igual bildu egin behar dira, eta erabili eta zabaldu. Nik uste bai falta dela, gazteen artean eta, nola esango nukenik, ikonoak. Osea, ikonoak eta horrek ere zabaltzea ohiturak eta euskaraz egiteko ohiturak eta abar, ez? Baina, bueno, nik ez dakit, osea, uste dut, bertsolaritzan ematen ari den, unenetan ematen ari den fenomenoa, zenbat gazte parte hartzen ari den, eta horiek, ez? Orduan nik uste dut horre danok ondo kanalizatzen badira, zabaltzen badoaz, espada geratzen dana folklorismo punto batean eta erabileraren ere aurrera egiteko, puntuak gora egiteko aukera asko eta asko dagoela. Baina folklorea beha badu gure, nolabait gure espiritualtasena, bizitza ikusteko modua, gizarte antolatzeko moduak esan nahi du benetan folklore, ezta? Horri ez diogu benetan heldu, eta bai deuna da euskara, txistua eta kaikua eta txapelarekin eta horrelako bi detailekin lotu, ezta? Arriskoa egon badago, batzutan iruditzen dela arrisku interesatua. Ni kanpoan ibili izan naiz, atzerrian esan nahi dut, eta zu beti beste arrezion bezala, baina bihotza diozoaz Euskal Herrira. Orduan, erroak beharrezko dira, eta herri batentzat erroak hizkuntza dela esan dut. Nagusiki hizkuntza. Orduan nik mezu hori bidaliko nioke gaurko gazteriari batez ere, horko, ez dakit, asalkeriak utzi eta euskarari benetan eutsi diezaion, ez da. Du zerbait ikasi baldin badugu horixe dela hiztunen gutako bakoitzaren esku dagoela hizkuntzaren etorkizuna. Eta ez dela erakundeek zer egiten duten edo jaurlaritzak zer egiten duen edo ez bakoitzaren esku dago eta hemen guztiok erakutsi behar dugu, baina egunez egun hizkuntza baloratzen dugula eta hizkuntza horrentzat etorkizuna nahi dugula. Eta hori gure eguneroko praktikan euskara erabiliaz eta euskara bultzatuaz horrela jarraitzen baldin badugu euskarak etorkizuna izango du, beste lanek ez. Beraz, konpromiso hori euskaldun bakoitzari eta ez bakarrik euskaldunei. Euskal Herrian bizi diren hiritar guztiei ere bertoko hizkuntza dena euskara ikastera. Ze azken batean denon ondasuna da, euskara ez da bakarrik euskaraz hitz egiten duguna. Euskaraz hitz egin dezaketen eta etorkizun batean euskaldunak izan daitezken ondarea ere bada. Eta hori esatean ez bakarrik ari hemen jaiotako ez. Kanpotik datuzkigun milaka eta milaka etorkinez ere bai, ze horiek ere euskaldun izatera gonbidatuak daude eta deituak daude, eta gaina horietako asko etorri euskaldun du eta lezio galanta ematen ari dira berton jaiotako erdaldun askori. Beraz uste dut hori azpimarratu behar dugula. Horiek ikusi behar dute zerbait, eduki behar dute sentsazioa zerbait ari direla galtzen euskaldunak ez direlako. Hor badagola mundu bat, asko eskaini aldiena eta eurek ez dutela jasotzen hizkuntza falta dutelako, bertsolaritza dela, korrika bera dela, edo ez dakindik kantagintza edo Durangoko azoka. Eta erakutsi zer dan, zer dagoen eta zer galtzen ari diren. Eta horren kontziente izango balira. Eta espalute oztopori jarriko edo oztoporik izango bezan, zerbait lortuko genuke. Ni ala ere ez nago hainbeste kezkatzen erronkarin galtzeak edo erronkarin mintzatzen den edoz. Azken batean, zoritxarrez erronkarin jende gutxi bizi da. Nik uste dut askoz kezkagarriagoa dela adibidez. Euskal Herrian euskararen biziraupena bermatuko dela non eta jendea biltzen den toki horietan, batez ere Bilbo handiaren inguruan, ez? Edo Nafarroan Iruñerrian, nik uste dut hor dela, hor bermatu behar dugula, hor bizia baldin badago beste tokietan ere biziko. Lehenengoz eta behin gozatu, ez da, impresio bat beti ere horrelako katastrofe, ez dakite,
beti hitz egiten duela modu katastrofista batzun, bai galtzea doar, eta gozatu. Nik euskeraz bizi naiz, euskarak betetzen hauelako, eta gozarazten didalako, lagunekin, maite dituenarekin, bizitza bera, ezta, gozatzen laguntzen didala. Orduan, gozatzea iruditzen importantea dela. Importantea da baita zea sortzea, ezta? Nolabait hizkuntza komunitate autozentratu bat sortzea. Ezta esango duna, Maialenek finalean esan zuen, euskaratik eta euskaraz bizi nahi duela aitortuko duna eta hori oinarrian jarriko duna. Hobe da, esateteako gaur, Etxeparek erabiltzen zuen euskara bera gu biok erabiltzea, gu guztiok erabiltzea, ezen ez halako arkeologia batekin ez, garai batean izen zen hizkuntza bat, arraro samarra, por cierto, erabiltzen zutenan gure aurrekoak. Bueno, nik hori ez du nahi, nik bizirik nahi dut. Nik esateteako bat izaten dut, arkeologiai errespetu guztia zor dio dela, baina hizkuntzaren arkeologia zientzia moduan guztiz interesgarria dela, baina nik euskararentzako hizkuntzaren biologia da. Gero bat, gaundanik ez dut amairu, ez da malefizio. Herri bat osorik, gero bat, gaundanik ez dut amairu, ez da malefizio. Herri bat osorik, gero bat, gaurdanik ez dut. Begira, nire burua ikusten dut historiko bezala eta niretzako pertsonalki ez da inona, baina bai euskaltzeniarentzako eta euskalgintzarako ez da. Ni hasi nintzenean zientzia fikzioa zen. Eta orain errealitate bat, eta postekoa da. Eta berriro ere euskaltzaindia eta aeka batera ikustea.